uste langileen egoera momentuen dela gazi gozoa, ezta? Txarra da, entzuten ere, momentu honetan dagoelako mahai gainean ere bat, 40 pertsona kaleratzea helburu duena, eta horre jartzen ditu incertidumbre egoera batean, beldur egoera batean, eta amorruko egoera batean, seguramente ere bai, ez? Bai egia da, duela bere parte positiboa, eta gaur da horren ari bidea, ez? Ikusten ari gara, hasiera-hasieratik langileak oso batuak gaudela. ¡Votaque! ¡Irabazíate! ¡Zingüe, escucha! Bueno, gure ustez, hemen beste aurrerapauso bat dago, Arcelorrek 2009an martxan jarri zuen prozesuan, ezta? Guk orduz geroztik salatzen ari gara, bai mahai gainean jarri dituzten erten guztiak eta bai pixkanaka kaleratzen ari diren langile guztiekin, ez? Arcelorrek badugu interes bat, pixkanaka bere produkzio guztia zentralizatzeko leku batean, helburu oso orgoi batekin, ez? Bere benefizioak maximizatzea eta gu alde batean iztea, ez? Hitz egiten du arrazoi produktibo eta organizatiboen inguruan, baina gure ustez aurkeztutako dokumentazio guzti horrietan etengabe hor badago nolabaiteko bilokonduktore ekonomiko bat eta hori aguntzalatzen ari garela, ez? Kontuan ukita gainera, enpresak egiten duen planteamenduan, dala zentralizazioa aguraingo plantan, hori eginda ere ez luketela konponduko haiek esan duten arazoa. Konponduko luketen gauza bakarra izango litzatekeela, ahorro ekonomiko bat edukiko luketela, eta inondik inora ez, langile o lankarga gehiago edukitzea. Nik hemen daukat lagunek, eta etxekoare bai, anaia. Eta hemen hori gara pizkotori, gure apoioa matera, bertan gelditzen diren. Eta ez zergatik, hemen nire jagote bere bizi egina, bere numiak, eta ez da polite, hemendik oraik kanpo gatia lanera. Bai, eta gainera injustoa, ze ez dago arrazoirik printzipioz ekonomikorik fabrika izteko. Betiko espekulazioa multinazionalek egiten dutena, eta hortik aurrera, langileei gure elkartasuna irazi behar dugu baita ere, kasu hauetan. Eraso hau ez dela soilekan Arcelorreko langileen aurkako eraso bat, gure klase osoaren aurkako eraso bada, eta batez ere Baiarako langileen aurkako eraso bat, ez? Hemen badera 40 lanpostu, suntsitzen baldin badera, etorkizuneko jendearentzako, 40 lanpostu gutxiago izango direla, eta gainera enpresa honek, beste enpresa batzuekin eduki dezakeen harremanetan ere, galerak egongo dira, evidentemente, izan subkontratak, izan inguruko tailerrak eta barreka.